pasa? Bueno, de aquí, pero muévete. Perdona, podéis venir ya para aquí, venidos todos ya para aquí. Duela lau egun, amorruz beteta gaudela esan bagenuen, gaur sentitzen duguna ezin dugu hitzekin adierazi. San Ferminetako 6 egun hauetan, hainbat salaketa polizian jarri dira. 4 emakumeek sexu erasoengatik, batek sexu eraso saiakeragatik, eta beste 7 intentsitate baskuko erasoengatik. Hauetatik, 11 emakume jarri dituzte eta gizon batek beste bat. Salaketa hauek emakumeok jasatzen dugun indarkeria ikustarazteko asmoz, egindako lanaren eta kontzientziazio kolektiboaren fruitu dela uste dugu. Salaketa hauen ondorioz 6 gizon atxilotuak izan dira sexu erasoak egotzita eta beste 6 sexu abusuengatik. Gertakizun hauen ondorioz, berriz ere, kaleratera gara, denak ez duela balio esateko, ozen oiukatzera, gure festak direla, guk eraikitzen ditugula, guk geuk erabakitzen dugu. Guk geuk erabakitzen dugula gure kaiak nola bizi nahi ditugu, eta guk hartzen ditugula joko arauak. Gai hauetan parte hartu nahi duena, arauak errespetatu behar ditu, eta oso argi dugu marra gorriak ezin direla zeharkatu, inolako justifikaziorik gabe. Kalerateratzen eta borrokan jarraituko dugu errealitate hau aldatu, jai eredua eraldatu eta San Ferminak erazo sexistarik gabeko jaiak izanen arte, eratzorik ez erantzunik gabe, gora borroka feminista! Bueno, hemen gaude berriz ere San Ferminetako 6. egunean kalera atera gara gertatu diren erasoak salatzeko asmoz, baina egoera larriaren aurrean balorazio oso positiboa egiten dugu, ikusten dugu herritarrek ere erantzun egin dutela, uste dugu guzti hau egindako lanaren fruitua dela, gero eta salaketa gehiago jartzen direla eta hori egindako lan guztiaren erantzuna dela eta beraz, animatzen dugu jende guztiak gertatzen diren eraso guztiak salatzera eta lanean jarraitzera. Mila 1960 estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita 10 urte Iruñako Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian.
Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, Baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun Baztango bihotzean Baztan kanpina. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.